Gureak final doitea, baina pasazioa, marra, lagazpira... Pilota eta egiproak izango direla, Zumara aurretxun, batetik, edarkan pilotalekoan aurretxun. Partida bat, maka ostanetan hasiko da. Martxan egongo da, 29. Arabako Errioxako Ardo Azoka. Ya está eso. Da, Olivia. Creo que el año pasado hace dos. Venga, gol. Guztiak gare
Kontua da aurreneko buru honetan ez eta gero hori izuzeletan da Mikel Arraina izango ditu. Xabi Zalduan denbora, Mikel Arraina bazai, Elorria bigarrena bukatzeko ez du asko falta orain. Apa Jule! Botado! 2 minutu, 15 segundu aldea, 15 segundu aurretik hasi da. Odei ezpeleta, Eibartarra, bizi-bizi, bestaldean ere gauza bera. Dagoeneko, aurtengo 2022 honetako Santa Luzi azokako sarituen izenak eta gogorarazi nahi dizuegu 5 minutu barru gutxi gorabehera hasiko denez sari banaketa hori eskertuko genizueke sarituak bertaratzen. Hori ordu bata eta erdietan izango da, Areizaga Kalebarren Bazan Urretxu Zumarran artean.